txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Guazen hastera! Kaixo, Rabu, egunon zelan zaude? Ondo, baina azkenengo egunetan asko gogoratzen naiz egin genuen bidaiari buruz. Bidaia... Zein bidaia, porque azkeneko bolada honetan nik ere egin ditut pila bat bidai. Gogoratzen alzara Kroazian igorrekin moztu nuenean eta nahiak harreman apurtutako museora joateko izan zidanean? Joe, bai, Kroaziako bidaian oso ondo pasatu genuen. Ni ez naiz gogoratzen, azaldu alditazuen nola izan zen. Bai, noski. Bilbotik Kroaziara ia 4 ordu izan ziren. Lehenengo egunean Kroaziako historia ezagutu nahi genuen. Bai, eta Kroaziako guda birara joan ginen. Eta ondoren zer? Zerton hotelean hospedatu ginen. Hurrengo egunean nahiak eta biok parakaidismo egitera joan ginen. Ah, bai, ni beldurra neukan eta emarrekin bizikletaz bira bat egin genuen. Arratsaldean guztiok Zagrebeko zorara joan ginen. Bai, gogoratzen zarete tximino batek zapitik hartu zidanean? Bai, barre asko egin genuen. Gogoratu aldidazu zer jan genuen. Janaria tradizionala, adibidez, posto originala, krepe karamelizatua da, pasta azarekin eta arrain itsaski platerrak. Ze diru eraman genuen? Kroaziako moneda kuna zen 2023 urtera arte, orduan eurora pasatu zuten. 3. egunean Torre Lostrakera eta Maestrovik maizuaren tailerrera joan ginen. Oso eskultura politak zeuden. Azkenik, ibaiti txanko bat egin genuen. Ah, egia da. Orain gogoratzen naiz, ze memoria txarra dudan. Komentatu genioke beste lagun bat. Bai, noski, historia, kultura eta gastronomia berriak ikasi ditugu. Hala izan ez gero berriro egingo nuke igorrekin hautsi nuen arren. Jo, egia da oso bidai polita egin zenutela, Osea, egia da oso guapoa izan zela. Gogoratzen duzue gainera Kroaziako bandera zein kolore zituen? Bai, urdina, gorria eta zuria. Zuria. Eta gero bai oso ospetsuak ziren futbol taldeak kamiseta berezi bat zeukalako, ezta? Bai. Eta zergatik zen berezia? Zer zituen? Forma hori da, ezta? Karratuak zituen. Bai. Vale. Eta gero bai, Kroazian hondartzak esan didate direla izugarriak, ezta? Bai, kosta asko du. Ah, bai. Bai, egia da bidai polita egin zenutela dirudiela. Ea urrengoan errepikatu aldugun horrelako zerbait beste leku baten, bale? Baina, ekipo, agur! Agur. Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.